Donostiako udaleko euskara zerbitzuak argitaratu du Euskara Gida. 10.000 ale argitaratu dira, baina 2 eta 10 urteko neskamutikoak hartzen dituzten ikastetxeetan banatuko direnak paperean, eta gainerako gida sarean dago. Arpidetza egiteko aukera ere ematen da webgune horretan, oso erreza da lautatu betetzea baino ez da, eta horrek esan nahi du arpide egiten direnek hilero jasoko dutela informazio berritua zer argitaratu dan, eta gainera 50 euroko bonoak zozketatuko dira hilero jendeak produktuak erostea errezago izan dezan. Eta gidak, ohikoa den bezala, baditu euskerazko 11 produktu, gaika sailkatuak, komikiak, liburuak, jokoak eta jolasak, DVD-ak, CD-ROMak, musika, aldizkariak, baita hiztegiak gurasoentzako eta euskaraz ikasteko materialak ere. Jendea animatuko nuke, askotan esaten da aurrek gazteek behar dutela euskeraz aisialdian gozatzeko zerbait behar dutela, hemen mota askotako materiala dute eta irakurzaletasuna sustatzeko eta seme-alabekin konpartitzera batez ere gonbidatuko nituzke gurasoak. Ipuinak erosi, jokoak erosi, beraiekin ipuinak irakurri, jolas egin, joko horietan parte hartu eta familia giroan euskara aisialdian ere sustatzeko ahalegin egin.